Zer zorionak, azkenean irizik zaizu garaipena, gaur Gatzagan, taldekideekin batera gainera, egun polita. Bai, eskerrik asko. Egia esan markatutako eguna zen, gainera orain urtean karrera nahiko gogorra jarri dute, eta bueno, bigarren pasadan ez neban pentsatzen atakatxa, baina bueno, hor joan naz, Hugorekin, eta gero Iñaki sartu da, hirurak joan gara, eta bueno, gero hirugarren subidan Iñakitan joan gara, eta metara arte kontrareloj bat moduan, eta heldu gara metara. Así que... Gogorra izan da batez ere zuek biak bakarrik jutean, erreferentziak hor ziren, baina mantendu zuen diferentzia. Bai, gainera haizea jotxe zabe nahiko, eta bai, referentzi gabe nahiko gogorra izan da azkenengo kilometroak, baina bueno, nahiko fuerte joan naz, eta hor egon gara. Denbora asko itxoiten zinean garaipena. Bai, kostatzen ari zen garaipena lortzea, eta azkenean lortu dugu eta oso pozik. Zorionak. Eskerrik asko.